Apa, Mikel. Arratsaldeon, ongi etorri. Ongi. Mikel. Bueno, askok pelotarekin lotzen zaitu oraindik, ez? Pelotari bezala, oraindik ere pelotaria txikia bizi zara, baina beste zeregin batzuk ere badituzu. Nondik nora iritsi zara zu beilatokian lan egitera? Beno, pixkat kasualitatez, ez? Nik 2014 urtean izan un eskuko lesio bat, ebakuntza egin nuen, eta, bueno, bitartean ere zuzenbide ikasten ari nintzen unibertsitatean, eta pilota bertan bera utzi behar izan nuen, baina argi nuen enpresa munduan etorkizunean ere burua ikusten nuela, ez? Pilotak ematen duelako, ematen duenerako. Orduan, bueno, kasualitatez ideia batzuk nituen, Mikel Legarra ezagutzen nuen, txantreatik, eta berak funerario munduan bazuen esperientzia. Eta egun batean, nire ideiak partekatzen, berak, komentatu zian, agian buruan berak ere bazeukala, funeraria munduan zerbait berritzailea egin altzela Nafarroan, ez? Eta horretarako, Izarra tanatorio proiektua sortu genuen, beilatoki batekin txantrean, gu txantreakoa gara. Eta gaur egun, 6 urte eta gero, 13 ditugu, batzuk oso txikiak, herrietan, saiatzen ari garako pixkat zerbitzu hurbiltzea. Eta hori, pixkat kasualitatez, egia da aldaketa nahiko handi izan zelan ere. Bueno, batzuk heriotza gertuko norbait hiltzen denean, bizi dugu ez da, baina zuek egunero duzue presente, nolakoa da zuen lana, esan nahi dut, nola bizi du pertsona batek egunero heriotza? Beno, egia da arrisku bat badagoela, ez, pixkat heriotza normalizatzeko. Eta normalizatzen duzunean, zerbitzu bereziak edo personalizatuak eta hurbilak eman nahi badituzu, eguneroko horretan sartzeak badu bere arriskua. Horregatik oso kontziente izan behar gara zerekin ari garen lanean, ez? Ez guk beti esaten dut, errespetu osoz, baina guk ez dugu korpilak edo tornilloak egiten, baizik eta guk personekin eta sentimenduekin egiten dugu lan. Eta orduan, saiatzen garela, hori oso presente izaten, hau ez da lan bat, ofizio bat da, baina gero egunerokoa egia esango dizut oso lan dinamikoa da, egun guztiak direlako desberdina, gainera, zerbitzu personal eman dituzunean ere, familia bakoitza da desberdina, bakoitzak gauza desberdina egin nahi du, eta hori aberasgarria da. Jendeak asko eskertzen du, nahiz eta haiek tanatorioa etortzen direnean ez dakiten askotan nolako agurra egin nahi duten, zuk aukerak emanez eta horrelakoak eginez, lortzen duzunean, haiek nahi zuten bezala agurtu alizatea, hori da azken finean gure lana. Askotan kanpotik behitute, hiletan bakarrik erreparatzen dugu, baina noski hor, hileta aurretik eta ondoren ere, lan importanti ukiko zu egiteko. Nik uste lehen ez dela hola, ez? Lehen funerariak bakarrik egiten zuten, persona bat hiltzen zenetik, lurperatu edo rausten zuten eraino, ez? Guk egia da ikusi genuela, lan batzuk bat zeudela batez ere geroko horretan, funeraria gehienek ez zutela egiten, adibidez, testamentuak, pensión de viudez, erderaz, eta horrelako dokumentazio eta gestioak, guk zerbitzu hori ematen dugu, baita ere dolua lantzean, nik uste egia da sektoreak azkeneko urte hauetan aurrera pauso handiak eman dituela, guk ere fundazio bat sortu genuen psikologekin hori zerbitzu hori eman izateko, baina guzti hori ere nik uste dut orain momentua dela, hil baino lehenagoko zerbitzu horiek ere eman izateko. Jendeak gero eta gehiago dauka buruan, edo behintzat gehiago hitz egiten du bere heriotzari buruz, eta horretarako zerbitzu batzuk ere prestatu behar dira. Zuk aukera izatea behintzat, guk Ilondorako kontratua ditzen diogu, trato vitala, aukera izatea, zuk zure agurra, nola nahi duzun izatea, idatzita utzi eta ordainduta uzteko ere. Orduan nik uste dut orain sektorea pixkanaka, bide horretara joango dela. Horretarako pandemiak ere nik uste dut lagungarria izan dela, ez? Heriotza behintzat heriotzaz gehiago hitz egin da, gehiago mintzatu da, eta uste dut gehiago naturalizatu dugula pixkat. Eta esan duzunegatik garrantzitsua da joan denaren zenduaren borondatea errespetatzea, eta agur mota desberdinak ikustera ohituta, egongo zarete zuek noski? Bai, gu pentsa dezagun, hemen egia da oraindik agur gehienak erlijiosoak direla, eta hiletak errespetatzen direla. Gu abidez Nafarroan ere bai, musulmanekin asko egiten dugu lan, eta oso errito desberdinak dituzte. Musulmanetan ere desberdina da, abidez marrokiar bat edo senegaldar bat, nahiz eta biak musulmanak izan, bere agurrak desberdinak dira. Eta gero, erlijiosoak ez diren personei entzat ere, agurrak antolatu beharra ditugu. Eta azkenean,
bai, gure lana da, bakoitzak nahi duen bezala egitea. Eta ez da bakarria erlijioa edo ez, baizik eta prozesu guzti horretan, eta 58 horietan hiltzen denetik lurperatu edo errosten den arte, egin aldituzun gauza txikiak. Agur baten barruan, agur txikiak badaudelako, ez? Azkeneko musua, lehenengo aldiz zure senidea badiez kutxan ikusten duzunean, nola tondu tumulua, da hildakoa dagoen tokia, argazkia jartzea hor gusaletan ditugun pantaila batzutan, hau da, agur txikiak badaude eta momentu garrantzitsu batzuk, azkenean agur osoa hurbila eta politia izan da. Pandemia aipatu duzu lehen? Pandemiak uneren batean duintasuna kendu zion, azken agurrari? Bai, noski, bai, zalantzarik gabe. Azken finean pentsa dezagun guri egia da hasieran dena oso pixkat arraroa izan zela, ez? Hildako asko, baina egia da hori 3 asteko gauza izan zela, ez? Gutxi gora bera. Tanatoriak uste dut 2-3 hilabete itxita egon zirela. Eta gero hilerrietara bakarrik 3 pertsona joan altzuten. Zer gertatzen zen, 4 seme-alaba, edo berdin dio, 5 lagun kuadrillako dituen persona batekin, ez? Hau da, bere hurbilekoek askotan erabaki behar zuten nor joan eta nor ez hilerri batera, ez? Eta ulert dezaket horrelako egoera batean, horrelako erabakiak hartu behar izatea. Baina nire ustez ere bai, zeuden batez ere tokiak, adibidez, Lizarraldea edo Sakana, edo hemen izango zenuten, non eta hildako kopurua ez zen igo. Eta aukera bat zegoen, beste modu batera uste dut gauzak egiteko. Tanatoriak ere itxitak egon ziren, eta noski, tanatorio bat izten duzunean, azkeneko agurre eman alizatea zinezkoa zen, ez? Orduan, hor persona batzuk eta familia batzuk oso unelatzak pasa dituzen. Hor behitu ez, pandemian askotan orduan zenbat dolu itxikabe gelditu dian, azken agurrari askotan eman diogu garrantzia guk hemen ere ez, orduan azken agur hori ez emateak badauka gero bere konsekuentzia ere. Gu hor behintzat, guk gauza bat egiten saiatu ginen, behintzat emozionalki hori ez dakit bideratzeko, eta esaten genuen, familiei eskatzen genien nahi bazuten haien behintzat, tanatorian ezin zarete egon, fisikoki, baina emozionalki egongo zarete. Eta nola egiten genuen, eskatzen genien adibidez argazkitxo batzuk, ekartzeko eta bere kutxaren, hildakoaren kutxaren ondoan jartzeko. Eta horrekin bidaltzen genien nahi bazuten musika batekin, edo bideo muntai bat, edo argazkitxo bat. Eta haiek bazekiten behintzat, fisikoki ez gaude tanatorian, baina behintzat gure ama, gure senidea, gure aita, hortxe dago gurekin batera, ez? Emozionalki bazekiten behintzat, persona hori beraiekin zegoela. Garaixek, aldatzen nahi di pixket, Mikel, eta teknologiz ere aurreatzen nahi da. Eta niz zuen webgunin ibili naiz kuriosatzen, zeholako naiz, tipo kurioso bat. Eta gauze askoan hartin topaudet izardi, hilerri digitala. Hori, zer da zehazki hori eta nola bururatu zitzaizuen? Gu izarran hasi ginean argi genuen berritzaileak izan nahi genuela, ez? Orduan hasi ginen zerotik, zer egin daiteke honetan berria. Lehendik eta behin, gaur kotxe zuriak funeraria askotan ikusiko dituzue. 2006 urtean oso gutxi zeuden. Tanatorioak askok ziren marmolez betea, guk marmolak kendu genituen eta toki zuriak jarri genituen argi natural askorekin. Eta ikusten genuen ere, digitalki zerbitzu batzuk eman genituela momentuan, esan dizudana, argazkiak jartzea, bideoa jartzea, doluminak jasotzea, erantzutea, eskela ikustea, salan dagoen pantaila handi batean, ez? Eta ikusten genuen, baita ere, hilerriek zuten funtzioa, gero eta gutxiago izaten ari zela, gero eta gutxiago lurperatzen ari zelako, eta errautsekin jendeak gauza oso desberdinak egiten dituelako, ez? Nik erabakitzen dut non nahi dudan persona hori agurtu, edo berarekin egon nahi dudanean nora eraman, ez? Arbola bat mendi batean, etxean, bakoitzak nahi duena. Eta orduan esaten bi gauza horiek elkartuta, goazen sortzera hilerri digital bat. Hau da, agurrean ditugun zerbitzu horiek, argazkiak, bideoak, mezuak, goazen web horri batera eramatera, hildako bakoitzak horri izango du ikusgai informazio bat, eta gerozuk irekizakezu hor zure lagunekin, edo nahi duzunekin, taldetxo bat, WhatsApp talde bat baliz bezala, persona horren inguruko gauzak konpartitzeko. Ez bakarrik hilden momentuan, baizik eta etorkizunera begira nahi duzunean. Eta horrek ere beteko du funtzioa askotan hilerriak duena, ez? Persona bati, hiltzaigun persona bati zerbait esan nahi diogunean, bakoitzak bere ritualak baditu, ez? Askok hartze dute horri bat, zerbait idatzi eta erre egiten dute, adibidez. Zergatik ez bidiogu bidaliko nahi dugun persona horri, mezu bat izardin, hilerri digitalan,
esan nahi duguna esanez, pribatuki, persona horri. Funtzio hori ere badu, guk zerbitzu bezala bakarrik atera genuen, eta ongi funtzionatzen ari da. Heriotzaren gaia oraindik tabua da, edo hasi gara puskatzen? Bai, nik uste dut tabua dela. Egia da, aurrera pausoak eman direla zalantzarik gabe. Baina oraindik badago bidea egin beharra, ez? Baina bai, tabua da, zeren eta buruan denok daukagun zerbait da, baina asko kostatzen da oraindik segun eta ze eremutan, segun eta ze tokitan hitz egitea. Joan den egunean egon ginen ETV maratoian eta ondoan tokatu zitzaidan Ramon Roteta sukaldaria. Eta berarekin hizketan pixkat funerarian inguruan hori, eta berak esaten zidan bere kuadrillakoei askotan galdetzen ziela, ez? Eta zuek nola agurtu nahi duzue? Hiltzen zaretenean zer egin nahi duzue? Eta isili, bestela egingo gara olako zerbait, ez? Oraindik gero horrelakoak ikusten dira. Baina uste dut bai, gero eta gutxiago dela tabua, zeren eta gero eta gehiago hitz egiten ari da. Medioetan, interneten informazio pila dago, eta esan dizudan bezala, pandemiarekin oso hurbil izan dugu heriotza ia denek, eta horrek uste dut lagundu duela, behintzat, kostientago izatera hor dagoela, ez? Eta egun batean Xabierrek esan zidan bezala, bizitza zukutu behar dugula, ez? Epitafioekin ibilizarete, eta hori izango nintzateke nirea, bizitza zukutu.